Kaixo, Arratsaldeon, gaurkoan 2023ko aurrekontuei eman diegun botoa azaltzera gatoz. Aurtengoan ezezko botoa izan du, gure ezezko botoa izan du, eta hurrengo hitzekin saiatuko gera hau azaltzen. Ia lau urte pasa dira, eta lau urte hauetan gure bozka izan da abstentzioa eta baiezkoa izan zen 2021 urtean. Jakin behar du herriak, gurekin adostu zituen hainbat kontu onartu direnean ere ez direla egi bihurtu eta noski abstenitu izan garenetan beste horren beste. Beraz, aurtengo bozka ezezkoa izan da. Bai, jabitzen gera, arlo sozialean, batipat arlo sozialean, hurbilduz programa, larrialdi etxea eta San Juanekin daukan hitzarmena ontzat jotzen degula eta txalotzen ditugula. Baina aurrekontuen barruan beste hainbat partida daude eta askotan motz, oso motz gelditzen da gure ustez. Eta honei gehitu beharko genioke 2022ak zer eskaini digun. 2022ak besteak beste eskaini digu kultur azpiegituren galdeketa bat. Galdeketa honek izugarrizko argazkia erakutsi du herri honek ze premia ze behar dituen eta EH Bilduk desde luego orain, ez dauka modu integralean horri erantzuteko inungo asmorik. 10.000 euro jarri ditu beste azterketa bat egiteko, suposatzen dugu kulturetxe, oraingo kulturetxean egokitzapenak egiteko, eta basta. Gure ustez, ez da hori herri honek behar duena. Beste alde batetik, Zubimusuko aisialdi gunea. Gure hauteskunde programan zetorren, kirola, aisialdia, arkeologia eta zergatik ez, turismoa ere batuko zituen proiektu bat egitea. Zailtasunak egon dira, babestutako gunea delako, eta EH Bilduk proposatu digun proiektua gure ustez motz gelditzen da, bizikletentzako errepide jolas moduko batzuk, eta arkeologiakin lotutako panel batzukin geratuko delako. Gure ustez motz geratzen da. Eta beste alde batetik, kiroldegiko estalkia. Kiroldegiko estalkia, gu jakin izan gendun hirigintza batzorde baten politikoki eta teknikoki hitz egiten hasi behar ginenean kulturetxe berria nolako izan behar zen. Momentu horretan eta modu horretan jakin gendun lehentasunak aldatu zirela eta gainean eguzki plaka jartzeko aitzekian eta amiantoak entzeko aitzekian kulturetxe berria beste momentu aterako utzi eta estalkia jartzera zijoala EH Bildu. Ez zaigu iruditzen, unea zenik, momentua zenik, eta aurrerago, hilabete batzuk atzerago gurekin hartutako konpromisoa, ezertan geldituza modu horretan. Horiek eman ditu 2022ak, baina zerbait gehiago ere eman du. Euskalditen baitako lanketa bat eta prozesu bat ezagutu dugu. Non, udaletxeko langileak, udaletxeko zinegotziak, egin dugu deskarga bat, programa bateratu bat, agertu, guri ala esan zitzaigun, gestioan bikaintasun batera lortzeko momentu edo bide bat izan zitekeela eta eredu aldaketa bat ekarriko lukeena eta oso interesantea. Hasieratik bastante kritiko izan ginen arren, zintzo eta inungo arazorik gabe lanketa guztian parte hartu dugu eta kontraste egin zen. Kontraste honek ere udaletxearen kudeaketa eta modua earki erretratatu du. Eta orain dela gutxi galdetu diogu alkateari, orain zein da pausua, ez dauka inungo asmorik bide horretatik jarraitzeko. Eta ara nun esan digu, agian euskalditen prozesu horiek gehiago ote dauden prestatuta beste erakunde batzutarako, enpresak edo beste erakunde batzutarako. Orduan galdera da, asterako ez zekiten EH Bildukoak euskalditen prozesua edo bikaintasun hori lortzeko gestioan bidea hori zela. Iruditzen zaigu honetan ere postureo garbi bat erakutsi duela EH Bilduk. Askotan egin duen bezala postureoa. Eta hori ez zaigu bat ere gustatu. Guzti honengatik, moduangatik, batipat eta azaldu dituten gabezi horiengatik botoa ezezkoa izan da. Baina aste honek zerbait gehiago ere ekarri digu eta izan da arrobian, osinbeltz arrobian EBE erakundeari azterketa bat eskatu diogu energia berriztagarrien inguruan lanketa bat, proiektu bat egiteko. Eta alkarteak eman digun erantzuna,
erabat neurri gabea izan da. Neurri gabea. Begira, alderdia, EAJ alderdia, oposizioan egon, edo gobernuan egon, herritarrekin derrigortasun badauka, herritarrentzako onak diren proiektua lantzeko. Talanketa horretan batzutan azterketak eskatzen dira. Ebe erakunde publiko bat da. Bueno, EH Bilduk, enpresa pribatu batekin dauka hitzarmena. Primeran, baina ezinduna egin da, esan duen moduan, esan duen tonuan, kexa formal bat igorriko diola EBE erakundeari, bialdu dizaiola. Baina mesedez, oposizioan egon edo, gobernuan egon, guk derrigortasun badaukagu lan egiteko eta prozesu batzutan azterketa batzuk eskatzeko. Eta hor, oso serio jarriko gera. Franco zorionez aspaldi hiltzan. Bale? Gainuntzean, alkatek egindako agerraldi hartan bere zinegotziekin, lau hitzetan laburbiltzen da, esandakoak. Alde batetik, eberi kexa formala, aipatu dut, zein dan gure postura honekiko. Bigarren goz, elkarlana. Alkate honekin eta EAJ PNV-ek daukan harremana lau urte hauetan, elkarlanerako inungo txirrikiturik ez du usten. Ez du usten. COVID garaian, gure jarrera izan zen oso lagungarria. Eskutik joan da erabaki batzuk hartu genituen, ala behartzelako. Memoria historikoan, elkarrekin egin dugu. Gertuko memorian oso kritiko izan gera, eta hor ere ez dugu oso gustoko izan hartu duten formula gai horrekiko. Eta beste momentu askotan, dakizuten bezala oso kritiko agertu gara. Elkarlanerako txirrikiturik ez du usten alkate honek. Esatea erreza da, baina gero ezinezkoa zaigu elkarlanean lan egitea. Beste hitz bat, hirugarren hitza aipatzen duen agerraldian da plagioarena. Eta hau oso bitxia iruditu zaigu. Esatea oraingo udal gobernuak martxan dituen proiektu asko guk berari plagiatutakoak direla, izugarrizko astakeria iruditzen zait, izugarrizkoa. Eta egin dugu, egin behar genuena, 2019ko hauteskundetan geneukan eta beraiek zaukaten programa, hauteskunde programa, parez pare jarri, hemen, EH Bilduna, eta hemen, EAJ-arena. Parez pare jarri, eta bizpahidu adibiderekin konturatuko zarete, batek zer esaten zuen eta besteak zer etatzen zuen. Hau, irakurringo dizuet, ongi iruditzen mazizue. EAJ-ak kulturetxe berria dagoen tokian eraikitzea defenditzen duen bitartean, EH Bilduk hau dio 2019an. Duela lau urte, azpimarratu genuen, zestoan kultur ikuskizunetarako azpiegitura edo aretoa behar genuela. Uste dugu zestoako erdigunean kokatzea dela egokiena, horrela herria berpisten lagunduko dezakelako. Ondorioz, Elizondo antzokia berreskuratzearen aldekoa garen arren, 2019a amaitzerako azterketa orokor bat egitea proposatuko dugu, ondoren kultur gune berria egiten hasteko. Hori da 2019an EH Bilduk esaten zuena, eta gaur egungo egoera da EH Bildu Elizarekin eta Gaztea Zambaladarekin gaztetxea zentrora ekartzeko, bueno, asmotan edo lanketa horretan dabiltzala, batzuk eta besteak. Zubimuzu aizialdigunea. EAJ-ak futbol zelai zaharrean aizialdigunea egitea proposatu zuen. Arkeologia, kirola eta aizialdia uztartuko zituen na. Zailtasunak egon dira babestutako gunea izateagatik. Aldiz, EH Bilduk hau proposaten zuen. TS industria gunea kokatua dagoen eremuaren jabetza Kutxabank entitatearena da. Eremuni azken urteotan salgai dago, baina udal gobernuak ez du inolako interesik agertu. Herritarrentzat eremu estrategikoa da eta espekulatzaileak erosi aurretik lur hauek udalak eskuratzea da gure asmoa. Horrela, bertan kokatuta dauden eraikin industria zaharrak herriko sortzaileentzat, musika taldeak eta bar, egokitzeaz gain, aizialdirako parke bat ere eraiki genezake egoera aztertu ondoren. TS eremuan
Eta plagioa sari da. Zestoako EAJak hau planteatzen zuen komunikazio eta teknologia berrien inguruan. Eraldaketa digitala aprobetxatuko dugu udalaren eta herritarren arteko harremana bultzatzeko, informazio eskuratzeko, tramiteak egiteko edo parte hartzeko modu arinagoan. Ara non, hemendik gutxira, hemendik aste pare batera, EH Bilduk aplikazio bat martxan jarriko du helburu hauekin. Beraz, nork egiten dion hori, plagio? Izugarrizko astakeria iruditu zaigu, eta badakit, iritzi prefabrikatuekin ezin zerala manejatu udal agintaldi guztian, momentuko erabakiak etor daitezkelako, baina hauteskunde programat egiten danean, herri ikuspegi oso batekin, plangintza batekin, arrazoi batzukin, modu serioan jardun berda, eta ez, modu improvisatuan. Eta laugarren goitza, eta honekin amaitzen dut, ridikulua egiten ari ote den norbait, suposatzen dut, neri, aiko zela. Begira, nik usten dut politikan, herri politikan gabiltzenak, herri ridikulu egiteko inungo hitz fuertegia iruditzen zait. Hemen ustez behintzat, borondate onenarekin gabiltza, aldegun onena herriari eskaintzeko. Eta ridikulua ez du berak egingo eta espero den nik ere ez egitea. Hitz hori ez zait bate gustatzen eta neuriz kanpokoa dagola usten dut. Egon daitezke jarrera, jokaera, desegoki batzuk. Eta nik ere, beraiek edo berak egin dituen batzuk, ez zaizki gustatzen. Nola momentu batean konbenientziaren arabera konbeni zaion esaten duen, eta gero aurra garbitu behar duen. Eta horrela dabilenak beti dabil bere iragana bereak esandakoak garbitzen. Eta hori ez da politikan bide ona. Koherentzia gauza ederra da aplikatzen danean. Baina ridikuloa egiten hemen ez gabiltza inor. Bueno, tono serioan izan da geraldia, usten dugu neurizkanpoko erantzun eman zigula alkateak, berriro diot. Erakunde publiko bati azterketa bat eskatzeagatik. Azterketa horrek emango duen emaitza igual etzaigu gustatuko, eta hori ere agertuko dugu, edo igual zerbaiterako margena dagoen proiektu bat egin genezake. Gainuntzean, zer esango dizuet, EAJ berriro gogotzu, prest dago, tokian tokiko, zailtasunak eta beharrei heltzeko, eta programa, hauteskunde programa txukun, erakargarri eta egingarri bat prestatzeko hauteskunde berritarako. Eta batez ere kudeak eta hobeago bat. Herri honek merezi du, eta besterik gabe, eskerrik asko.